Gaur, gure lantegian, argazki kamerarik eta negatiborik gabe, argazki bat egiten aleginduko gara. Ikus dezagun zer behar dugun esandakoa egiteko. Lehenengo, gure argazkiaren protagonista aurkeztuko dizuet. Hau da, pikondo osto hau. Irudia jasotzeko, argazki papera erabiliko dugu. Argi indartsuz jantzitako lanpara zilar gatzak iluntzeko. Eta indartxikiko argi gorria, lantegia argiztatzeko. Material guztiak mai gainean jarri ondoren, egin behar dugun lendabiziko gauza, lantegiko argia aldatzea da. Bestela argazki papera zeharo ondatuko zaigu. Hori gerta ez tadin, indar gutxiko argi gorria erabiliko dugu. Orain, argazki papera aterako dugu eta mai gainean jarriko, alde sentikorra gorantz begira daukala. Gainean jarriko dugu ostoa. Eta argia piztuta, bai ostoa, bai papera argistatuko ditugu. Argitara egon den paperzatia bestutakoan, mai gaineko lanpara itzali egingo dugu, ostoa altxatu eta haren irudia paperean geratu dela ikusiko dugu. Hau da ostoaren irudiaren negatiboa. Positiboa lortzeko, onako urratxauek emango ditugu. Lehenengo, beste argazki paper bat aterako dugu. Ondoren, bi paperen alde sentikorrak bata bestearen kontra jarri eta irudiaren negatiboa gainean dagoela mai gainean jarriko ditugu. Argi indartsua piztu eta minutu pare bat itxarongo dugu. bi minutuak igarotzean argia itzali, bi paperak banatu eta horra hor emaitza. Batean negatiboa daukagu eta bestean positiboa. Gutxi gora bera onela hasi zen argazkilaritza. Onela izan ziren bere lehen urratsak. Zuek ere aitzindariaien haien gisa joka dezakezue. Zain dauzkazue amaika irudi ireki begiak eta erne egon. Aio.